honetan, besteak beste, garunean, bihotzean, tumoreetan pilatuko da. Zelula tumoralak arruntak baina aktiboagoak dira. Glukosa zelula horietan pilatuko da eta horrek adieraziko digu tumore bat dagoela. En el año 1933 es cuando se inaugura la primera versión del hospital oncológico como el hospital radioquirúrgico. En este momento se inaugura el hospital como un hospital monográfico en cáncer y en el tratamiento de terapias metabólicas. Es allá por el año 1954 cuando el hospital pasa a ser el Hospital Radioquirúrgico y más tarde Instituto Oncológico de Cucha, allá por el año 94. En 2009 es cuando se inaugura el nuevo hospital en Miramón. En esta nueva inauguración del centro se incluyen en el hospital terapias como la tomografía en radioterapia y el PET-TAC en el servicio de medicina nuclear. Este PET-TAC es el primero que tenemos en Guipúzcoa, con lo cual hemos sido los primeros en trabajar en esta tecnología, en la que actualmente colaboran un médico especialista en medicina nuclear, una enfermera del departamento y un técnico especialista en imagen. El servicio de medicina nuclear de Oncológico A consta de 3 gamacámaras de medicina nuclear convencional y el comentado PET-TAC. PET-TAC proba oso efikaza da minbizia detektatzeko garaian. Ez da tumore guztietan efikaza, baina gehiengoetan bai, tumore gehienek glukosa behar dutelako, tumore gehienek hazteko glukosa behar dutelako. PETA tumore batzutan ez da oso baliagarria glukosa asko kontsumitzen duten organotan. Adibidez, izan daiteke alde batetikan garuina, glukosa asko behar duelako bere funtziorako, eta bestaletikan FDG-aren eliminazioagatik bai giltzurrunak, ureterrak eta gernu maskuria ez dezetezke ondo ikusiko. Minbizia detektaratzeko garaian, PET-TAC frogak beste probekin konparatuta dituen abantaiak izango litzateke. Batez ere, PET parteak ematen digu tumoraren metabolismoa. Hau da, tumore horrek zelulak hazteko behar duen funtzioa. Eta bestalde, taka itxatxi zaion garaian, metabolismoa aparte ematen diguna da anatomia. Beraz, ikusi ezakegu proba bakar batean tumore horren anatomia eta metabolismoa. PET-TAC dituen onunak izango litzateke alde batetik ordu eta erdi 2 ordutako froga bat dela, eta bestalde 20 minututan minbizia nun dagoen eta ze estentsio duen jakin dezakegula. PET-TAC frogak erabiltzen du 18F FDG sustantzia. FDG glukosa antzeko bada, da fluor desoxiglukosa. Minbizia duten zelulek glukosa behar dute geroz eta gehiago hazi ahal izateko. Beraz, FDG sustantzia injektatzen dagunean gorputzean, zelula tumoralek ingo dutena sustantzia hori beraiengan sartu, FDG-a glukosatik desberdintzen duen molekula horrek ez du uzten gainera FDG hori zelulatik atera izatea. Beraz, guk irudia egiten dugun momentuan ikusiko dugu glukosa gehien erabiltzen duten zelulak nun dauden. Radiofarmakoa gorputzean metabolizatzen da, alde batetikan zelula tumoralak absorbitzen dutelako, bestadetikan glukosa asko erabiltzen duten organismoak beregan jasotzen dutelako, izan daiteke garuna, bihotza, muskulatura, eta bestalde gainera FDG-ak eliminazioa gehien bat gernutik handu. Radiazioa kanporatzeko bi modu daude. Alde batetik radiazioak bere aktibitateagatik bere kabuz utziko bagenu aktibitatea desagertu egingo litzateke. Horri gainera gehitzen badiozu ura asko datea eta gernu maskuritikan gehien bat eliminatzen dela, hor bi aldetatikan eukiko genuke aktibitatea desagertzea guztiz. Pazienteari proba hasi baino lehen, esplikatzen zaio alde batetikan ezin duela hitz egin, ezin duela abestu, ezin duela ez txiklerik edo karamelorik jan, eta bestaletikan frogan zehar ezin duela mugitu. Hau zergatikan izango litzateke, mugimendu guztiak, muskulatura guztiak, muskulak glukosa behar dutelenez funtzionatzeko, guk irudia ikusterakoan
muskulatura horiek kaptazioa aukiko lukete eta ez lukete utziko tumoregatikan ondo desberdintzen. Onkologikoan erabiltzen den erradiofarmakoa zik biomaguneko ziklotroietan egiten dute. Hauek onkologikora ekartzen dute eta bertako langileak hartu eta kamera beroan sartuko dute, bertatik hartzeko eta pazienteari administratzeko. Hemen erradiazioarekin lana egiten da. Horregatik teknikariek dosimetroa jartzen dute hartu dezaketen erradiazioa neurtzeko. Teknikaria pazientearen bila joango da eta proba zertan oinarritzen den azalduko dio. Proba honetan, erradiofarmako bat administratuko zaio pazienteari, eta honek ordubetez, etzanda erlaxatuta egon beharko du. Erradiofarmakoa gorputz osoan zabaldu arte. Erlaxatua egon behar dela esaten zaio pazienteari muskuluak glukosoa ez kontsumitzeko, bestela emaitza okerrak izan litezke. Pazienteak gela batean bakarrik egon behar du, sartu dioten erradiofarmakoaren ondorioz erradiazioa emititzen ari delako. Ondoren makinara pasako dute eta 25 minutuz egon beharko du. Bertan, medikuak emandako arauak betetzen ari direla baieztatuko da. Hauek dira arauak. 6 orduko barauriarekin etorri beharra dago. Ur asko edan behar da bezperan eta egunean bertan. Ezin du ariketa bortitzik egin. Abisu eman behar du diabetikoa bada. Ez da beharrezkoa ohiko botikak hartzeari uztea. Haurdun baldin badago edo egon baliteke abisatu egin behar da. Edoskitzen ari bada, ondorengo 24 orduetan ezingo da bularrik eman. Glukosaz markatutako erradioisotopo bat sartzen da gorputzean, normalean zirkulazio sisteman. Minbizi zelulen ezaugarria da, zelula osasuntsuek baina glukosa gehiago kontsumitzen dutela. Modu honetan, kaltetutako ehuna dagoen leku bakoitzean, minbizi zelulek glukosaz markatuta dagoen erradiofarmakoa xurgatuko dute, zeinak positiboki kargatuta dauden partikulak askatzen dituen, positroi izenekoak. Positroi bakoitza pazientearen gorputz barneko elektroi libre batekin kombinatuko da berehala. Modu honetan partikula parea anikilatu egiten da, fotoi pare bat sortuz. Fotoiak aurkako norabidean mugitzen dira, eta hala hauen ibilbideak lerro zuzen bat sortzen du. Beti ere hauetariko inor dispertsaturik suertatzen ez bada. Era honetan milioika fotoi pare emititzen dira, detektorearen eraztunera iristen direnak. Fotoien intersekzioek eraztunaren paretarekin lerro zuzen bakoitzeko muga zehazten dute. Lerro asko gurutzatzen diren puntuak erradioisotopoaren kontzentrazio altua dagoeneko gune zehatza seinalatzen dute. Minbizi zelula zenbat eta aktiboagoa izan, orduan eta glukosa gehiago kontsumitzen du, eta ondorioz erradioisotopoaren kontzentrazioa orduan eta altuago izango da. Modu honetan positroien emisio ere altuagoa delarik. 100 milioika puntu detektatuta, minbizi eunen eta hauen kontzentrazioen 3D eta 4Deko modeloak sortzen dira. Ez da froga mingarria, nik esango nuke froga luzea dela. Batipat gaixoak iristen dian garaian, urduri iristen dia, laguntzailea kanpoan usten deu, sala batean egoteko esaten zaie, ordu bete, ordu terdinguru, urduri daude, eta mingarria ez, baina luze bezala definituko nuke. Gu jartzen diegun sustantzia da, M8 FDG izenekoa, radiazio moeta bada, eta sustantzia horrek ez du bigarren mailako efekturik, ez beroa, ez hotza, ez du azkurerik, ez du erreakziorik ematen ez du efekturik. Beldurra ez, nik uste errespetoa diogula. Baina gu jakin behar duguna da, zenekin lanean ari genean, nola lana egiten dugun, eta hartu behar ditugu babes neurri guztiak, gu gutxiago irradiatu alizateko. Orduan, kontrolatuta sentitzen gara eta beldurrik ez, errespetoa bai. Hasteko, sustantzia gaixoai, injektor horretik edo zainetik sartu horretik, gaixori esplikazio guztiak ematen dizkiogu. Esaten diogu zertan datzan proba, kezkak argitzen dizkiogu, eta berarekin lasaitasun maila bat lortzen saiatzen gara. Zergatik, gero, juten gehalako kamara beroa izeneko leku batea, kamara beroa da radiazioa daukagu lekua. Kamara bero horretan guk prestatu behar dugu gaixo bakoitzentzako dosi kantitate, radiazio kantitate zehatz bat pisuaren arabera. Orduan guk kalkuloak egiten ditugu eta jeringa batean kamara beroan eskuak sartu ondoren prestatzen dugu dosia. Dosi hori edo radiazio neurri hori sartzen dugu berunezko babesgailu batean, protektore batean, eta berunezko protektore hori sartzen dugu berunezko karro batean.
Eta pasiruan zehar, zen kamara beroa eta itxarongelak ez daude leku berdinean, eta orduan babes karro horrekin iristen gea gaixoa dagoen lekuraino, gaixoa dagoen ja behin zainetikan sustantzian jartzen diogu momentuan, gaixoari ja ate izten diogu eta lasai uzten diogu. Horregatikan babes neurri bezala lehenagotik esplikatuta uzten ditugu eta gero esan dako babes neurri hauek kamara beroa, protektoreak eta karroak, behinuzkoak. Eta noski ezer egin aurretik guante batzuk, eskularrak. Hoi berrezkoa da. Fluoremezortzi FDG izeneko sustantzia bada erabiltzen dutena, sustantzia radioaktiboa bada. Glukosaren zeluleta ongien elkartzen den sustantzia delako, eta duen bizi iraupenaren gatikan lan egiteko aukera gehien ematen du sustantzia bera delako. Pertsona diabetikoa den kasuetan, bere azukre maila, odolean daukan azukre maila, bajua izan behar du. Izan ere, altua baldin badauka, deskuidoak ez, imaginak ikusten ditugun garaia medikoak faltso positibo bezala informatuak izan daizke. Orduan ze egiten dugu, pertsona diabetikoa bada, eta insulina injektatze badu, gaixo horreko izan insulina injektatuko du, gozalduko du eta froga egitea etorreko da. Gure gana iristen danean, baloreak begiratzen dira. Pastila hartzen du pertsona barin bada, pastila hartzen du eta gozaldu gabe etorriko zaigu. Eta berriz, begiratuko dugu ze azukre maila daukan, eta ongi barin baduka azukre maila, kasu horretan proba egiten zaio. Pertsona horrek altua balin badauka, ze pasatu lehike, egin dezakegu oso altua balin badauka, eraginik ez dezan izan frobetan, etxera bidaltzen dugu beste egun batean etortzeko esan da, edo zifrak kontrolatzeko modukoak iruditzen bazaizkio sendagileari, insulina injektatzen diogu, ordu terdi itxerongo du, eta azukre maila neurtuko diogu. Momentu horretan, egoera honean bari badu zifra normalatzat jortzen badu sendagileak, proba egingo diogu. Orduan da emakumeei froga hau ezin zaie egin. Izan ere, lehen esan dudan bezala, zainetik injektatzen zaien sustantzia radioaktiboa da. Sustantzia hori fetoa iritsiko litzaioke edo umeari iritsiko litzaioke eta deno dakigu bezala ez da komenigarria. Beraz, ondo aztertu beharko litzake froga egina aurretik balorea beharrezkoa den ala ez. Edoskitzen ari den emakume batek esnera ere radiazio iristen da. Orduan, umeari esnea ematen badio, ume horrek radiazio bat jasoko luke eta hori ez da komenigarria. 24 ordu behar ditu emakumearen esnetik radiazio hori eliminatzeko. Horregatik 24 ordu ezin zaio eman. Nire ustez erizainaren papera garrantzitsua da batipat gaixoarekin lehenengo aldiz elkartzen dena da, gaixoa lasaitzen lan handia du, mini barin badauka kontrolatzen, azukira kontrolatzen, dudak aklaratzen, azken finean bere antxitate maila jeisteko lan handia egin behar izaten da askotan. Eta teknikoan ere beharrezkoa da. Teknikoa izaten da makinan gaixoa etzango duena, zein atal aztertu behar den makinari zehaztuko diona, makina kontrolatuko duena, gaixoa momentu guztian ondo dagoela makinan dagoen bitartean kontrolatzen ari dena. Eta horrez ziurtasun bat ematen du. Erizainak pazienteari odoleko glukosa maila neurtu eta ondoren odolbidea hartuko dio. Pazienteak zenbat kilo pisatzen dituen jakitea oso garrantzitsua da. Sartuko diogun erradiofarmako kantitatea zehazteko. Odolbidea hartuta kamara berora joango da. Eta behar den kantitatea kalkulatu ondoren, kalkulu batzuk egin eta horien ondorioz, erradiofarmako kantitate jakin bat hartuko du pazienteari administratzeko. Honetaz gain, baso bat urremango zaio sabelaren paretak itxatxita egon ez daitezen. Ordu bete igaro eta gero, teknikaria pazientearen bila joango da, eta makina gelara sartuko da. Bertako irudiak ondo atera daitezen, arropak kenduko dio. Pazientea etzanda dagoenean, teknikariak programatzeari ekingo dio azterketarekin hasteko. Aztertu nahi dugun gorputza atalaren tamainaren eta pazienteak duen gaixotasunaren arabera, froga luzeagoa edo motzagoa izango da, baina normalean 25-30 minutu iraungo du. Mielomaren kasuan buruhezurretik aldaketaraino hartzen da. Linfomaren kasuan begietatik aldaketaraino. Eta melanomaren kasuan gorputz guztia hartuko da. Froga bukatu eta 25-30 minutuak pasa ondoren, pazientea altxa, jantzi eta etxera joan liteke. Zenbait froga egin zizkidaten, gaizki hasi nintzen sentitzen, eta orduan medikoak
neumologon gana bializidan, neumologoak bronkoskopia bat egitea esan zuen, eta ja hortik jakin nun gutxi gora bera zer neukan, hau da minbizia. Orduan, eta ja, Donostiko ospitalera bideratu ninduten. Eta han onkologoa ja, esan zidan, bai, gaixotasuna zegoela, eta froga bat pasa behar nuela. Hau da, froga hori deitzen zen PET. P-E-T. Beti oso ondo tratatua sentitu naizela. Prozeso osoan. Bueno, tratu aldetik nik esango nuke oso ona izan zala. Beti, eta beti hori esango dut, ez du bajoala zeineri. Eta beti esaten dut hori. Eta toki guzitan.